Και τα Βέρεα, Βέρεα σπίω σου ατιέμ, αγια με πίβε, απρόβα τε οράς του τέλο, διηγούν τούτα. Αγώ εστά, κονολόγια από ικέρ πιτά, αλλά, μερτσόνα θεαρέ, άγερτεμα, όμα, literalki eta testualki ez da egin eban duan, baina guztiz identifikagarri bai Beronen eta bai Beronen inguruko Martina Xemengo euskalki, azpi euskalki, azpi euskalki. Orduan hori da eguruaren egitura. Eta hitzaurre bat dauka, dugu egina, jakina, eta hitzaurre horret izendurua dauka Mainukorta eta Newton. Eta hola nazten da itzaure. Liburu aurkezten, badu bat lasaitasun edan bat. Mainiko da ez du irakurriko. Lasaitasunak ez du esan nahi garantia bat, baina hori ere badu bat. Mainiko da, liburu hau egiten gentiltzala kontatu zion makinak lagun bati, nola, berari buruz, liburu bat egiten ari ziren. Nola horretan, guz, oin, guri zer, bai, eta mailuko zen esan zuen. Eta gainera, hoxe izango, muzea baina pintan liburu ikonena. Beraz bat, garantia bi horrekin, zango batzarik ez bildurrik, plazara urtetan. Ez dakit joan nahi zen duen, baina ziur, irakurriena izango da. Mainikorta eta Newton, hori itzaurrean irakurrienko zuen, baina termabitan esan da, zientzia emaila, ba Newton edarak zuen realita zinio legearen teoria horretan, unibertsuari, harako horreka, prezizio eta esplikazioa denun eutzula, eta hori da, Newtonen mundua unibertsuala, oso esakto, oso zehatza, oso zientzia eta, gero aurrera tudia eta bat, baina, Emanetzen espira zinua, zela erizen izkarra eta galaziek eta guztiak ordena batean endori, Newtonen garrita zinua legea. Kompara zinua bat egin da, Mainikortaren bizimodua, bizitza kalkulatu bat izan da. Honen burua beti ibila horretu. Honen bizitza, bai gartzutan, bai bizitza, bai jarreretan, bai pentsakizunetan, bai emozioetan, bai danean, Newtonen unibertsuak ez den esaktua. Nik alam erotzen. Donek, daukan burua eta dituen buruera, ziren modua izanik eta bere hausoko batek, bere eskola lagu batek esaten ebanez, harri-harria da Mainikortan nuntik urten da zelan urten, da munduan zea zelan bilgiren, munduko espezialistari handiera baino, konfiantza handiaoz, konpretu bitxiaoz, eta hemen inok, ez azokan, ez durangon, ez ezparrerian, ez dalpan autoestimuz. Zena lortu lau ez donore holan iritzean munduan? Horren, esplikazio bat eta bitxiena erakorri hori, egin diotzu beharren, arkarizkaretan, zela munduan, adimen, inteligentzia batek, Mainikortan, garatzen den, ez da, arrazoia ematen dugu, bai, bertzoi bilerari, eta bai, munduko beste gai postura guztiei, menturatu dut zen, gai guztietatik, zelaten, arrazoi, esplikazen bat, ematen dugu. Gauan, hamendik aurrera, horrexen, alako, zarbait, laburpen moduan, alkarizkan moduan, egingo dugu. Lehenengo hiru kapitulu hori eta horretan, azpi kapitulu txikia dagoz, izenburu horren azpian, Beronen, esaldi bat atara. Eta ni, esaldi horrek esan ez kontunaz, eta ba, berak horrei, erantzunez, eta horrekur bat, bere guztiak edo pentsakizu lagunez. Baina hori egin horretik, berari be, aukera bat, gomokera zentzat, zuen aurku, eta bere buru bat, aurkesteko edo, hemen dago da esatea. Baina, Onde que te quedou? Mas eu...
κάτι πίσω του. Ήταν πολύ πολύ εύκολο. Δεν είναι μόνο την κουλτούρα που αδίβα. Δεν ήταν αδίβα να του πει ότι ήταν πολύ εύκολο. Αν πάρω να φύγω, θα του πει αυτά. Όχι, δεν θα αρρύβα τη ζωή. Είχα σου βγάλει όλα τα μην είπα τα μόνο και λέγανε ότι θα σου βγάλει η πίτσι μου, δεν είχα στην αγωνία. Δεν λέω λίγο ότι όταν την κουλτούρα που αδίβα, λέγανε ότι για να λέει ότι θα το γύρω στη. Ό,τι για μένα,